mila behatzireun da berrogeiko hamarkadan, diktadura militarra finkatu egin zen gure herrian. Aurkarien errepresioa oinarri izan zuen garaiko gobernuak, eta hainbat kartel zabaldu ziren. Eskasiak eta gozeegoerak nagusi ziren estatuan, ehundaka pertsonek kartzelan bukatu zuten. Hemen, Zelaietan, hauetako kartzel bat egon zen. Bertan, pertsona askok sufritu egin zuen era guztietako errepresioa. Batzuk, euren bizitzarekin ordaindu zuten. Kartzela, 1949 urtera arte zabalik egon zen. Baina, oraindik gaur egun, hemen egon ziren presoen sufrimenduak eta funtzionarioen maltzurkeria sentitzen dela esaten dute askok. Batez ere,